Argiaren podcastak. Egon Harria, lurrari entzuten dion saioa. Ongi etorri Egon Harria saio berri batera. Hemen ohikoa izaten da agroekologia gaiak lantzea, burujabetza gaiak lantzea, eta gaurkoan Kubako ikuspegitik helduko diogu, Kuba nolabait esateko badelako burujabetzen irla bat, edo alabeharrez esango dugu, blokeo bat ere baduelako, eta horrek nolabait globalismotik edo baztertu duela esan dezakegu. Hala ere ez dugu politikoki hainbeste hitz egingo, baizik eta ekarko dugu pixkat gaian lurrera, eta horretarako elikagaiak ekoizteari eta elikadura sistemari erreparatuko diogu, eta gurekin dugu Amets Ladislao. Ongi etorri, Amets. Eskerrik asko, egunon. Etxaldeko emakumetako kidea, Bizkai gaineko proiektuko langilea ere bai, nahiz eta oraintxe tarte berezi bat hartuta zabiltzan, eta orain gutxi Kuban eguna bertako ereduaren berri izaten, ezta? Bai, hori da. Gu, sindikatoa Espainia mailako sindikato baten parte da, COAG da sindikato hori, eta badaukatean antolatua eskola bat, apur bat gaztientzako, ez? Eta eskola horren barruan, Kubako bidaia antolatua zegoen, eta ni ikasle moduan ara joan nintzen. Zer moduzko bidaia izan zen, zer moduzko esperientzia hango eredu ezagutzea? Oso aberasgarria. Benetan ikasteko eta ikusteko zer dan prozesu agroekologiko bat, uste dute Kuba badala leku zoragarri bat. Bai, nolabait esateko bada agian agroekologiaren erreferente lehen esan dugun bezala ezinbestean garatu behar izan duelako eredu hori, antzematen da oraindik ere horren arrastorik edo? Bai, claro, Kuban gertatu zana da, behin iraultza irabazita, ursek, ez? Ematen zizkiela ongarri kimiko pila bat, ematen zizkien pestizida guztiak, eta batez ere Kuban landatzen zana zan tabakoa, azukerie, eta ez dakitolako beste monolaborantza bat, ez? Eta orduan, karo, urs jausten denean, eta blokeoa gaitik, Kuba ezer gabe gelditzen da. Eta horren hori ikusi zituzten eredu hoien, ekoizpen eredu hoien ondorioak, ez? Lurra zegoen erabatilda, monolaborantzakin tabakoa eta azukerarekin ezin zuten jan, eta ez zeukaten gaitasunik erosteko ezer Kubatik kanpo, ez? Orduan hortik garatu behar izan zuten eredu guzti hau, eta buelta bat eman behar izan zioten, erabat ekoizpen ereduari. Zabalixea marraskatuko izugu, baina tabako, azukre eta gainerako ekoiztetik zertarako pausoa eman dute? Zer eta nola egitetik, zer eta nola egitera igaroro dira? Batez ere, beraien kezka zen herria elikatzea. Ezin zuten, dibisekin ezin dute funtzionatu, orduan importazio-esportazioak oso komplikatuak dira, eta orain egiten dute hortuari pila bat, fruta, tabakoa eta azukerie jarraitzen dute, gandatzen, esnea ekoizten dute, okela, dana, kate osoa daukate, erabat diversifikatua dago. Hori da, Kubak izan duen elikadurari dagokionez erronka handienetako bat, alegia populazioa elikatu behar izan horri, erantzutea izan da beraien helburu nagusienetakoa. Hori da, beraieko oso argi daukate hori, herria elikatu behar dela, eta gainera, jasangarria izan behar duela ere, kontutan daukate inguru giroa zer dan, ez da ekoiztea gaitik, ze hori ongarri kimiko horiek, beraiek ondorioak sufritu izan dituzte. Aurkitu zuten lur bat hilda zegoena, eta konturatu ziren ezin zutela eredu horrekin jarraitu ere, ez? Orduan, bi faktore horiek eman izan dira. Agian guri interesatuko zaigu, nola egiten den pestizidetatik, beste eredu baterako bide hori edo trantsizio hori, nola bizi izan zuten edo jakiterik izan zenuen? Bai, hasi ziren garatzen, daukate hori lombrikultura, hitz batzuk erderaz esango dituz, bota. Erderaz egiten da, eta asko kostatzen zaiz gauza bat erderaz egiten dutenean. Horrela balio izango digun norbait, balin badua Kubara, errek ere belarria gina izango du. Ez, karoan, ez zeukaten gaitasunik ongarri kimikoak egiteko ere, ez? Eta orduan, azkenean garatu zuten pila bat ongarri naturalen asunto guztia, badituzte instituto bi garatu zituzten, egin zuten
dena zen, estaduaren aparatu guztiak horreri begira jarri, eta unibertsitateko jendea hasi zen ikertzen ia zelan garatu zitezketen horrek ongarru naturalak, zelan egin alziren pestizida naturalak, eta badituzte instituto bi, bat ongarrientzat eta olako zelan da, burruka biologikoa garatzeko, eta beste bat hasien zera garatzeko, ez? Eta orduan, eskedanak jarri ziren lanean, esan edan, telebistatik ere, komunikabidek ere, pilo bat sakontzen zuten holan ekoiztu behar zela, aparatu guztiak jarri ziren norabide berdinean, politika publiko guztiak bideratu ziren, herrialikatzera eta modu jasangarri baten egitera. Hango, nola esan zenuke, bertako elikadura edo ekoizpen modu konbentzionala gaur-gaurkoz zein da? Bueno, batez ere, kontutan eduki behar da, Kubako euneko, landa dagoen ekoizpenari dagokionez, bakarrik euneko 43 erabiltzen dela, eta han lurra doainik dela. Dena da publikoa, gero jabetza badago lako kontraturen bat estadoarekin, baina bere zu baserritar izan nahi baduzu, doainik da. Lurra eskubide bat da, ez? Eta hortik hasitaia kristona da, baina gero batez ere, lurro berenetan hortuariak eta fruta jartzen dute. Badaukate antolatua. Hori da. Oso ondo antolatua daukate. Lurra antolamendua ere likadurara begiratuta dago, ez hemen bezala, ez? Lurro berenak industrian daudela, pateton. Han badakite lurro berenetan hortuariak eta fruta jartzen dutela, eta gero ja, okela eta esne ekoizpenak ipintzen dira, ez? Baina oraindik dakate gaitasuna gehiago ekoizteko. Erdira ez zirelako iritsi? Hori da, euneko 40 ez dakit, datuak eman zizkiguten, baina gertatzen dena da, mundu guztian bezala, gero eta baserritar gutxiago dagoela, ez? Baina, bueno. Bai, alako lana eginda, batez ere, Kuban medikuntza ere famatu izan dute, baina alako lana egin balin bada, batetik kimikoak lantzeko, naiz eta naturalak izan, bestetik hasien esan duzulen ere, agian nekazariak ez direla hain azkeneko sektorea, hemen bezala hori ere bada zerbait, eta hala ere falta sumatzen dute? Bai, nik uste dut, batez ere turismora, dedikatzen dela Kuba eta hori da gertatzen ari dena. Igual turismoan beste lan baldintza batzuk, eta hiritarra izatea zer dan, hori ere gertatzen da, azkenean ja mundua oso txikia da. Eta hala ere egia da, nik esango nukela Kuba dela lurralde bakarrenetarikoa baserritarrak ez direnak azken ipurdia, ez? Jendeak badaki ze garrantzitsua den, baserritarrak egotea eta elikagai propioak ekoiztea. Hori Kuban oso argi daukat eta hori zoragarri da, hori bizi ahal izatea. Zertan oinarritzen da bertako elikadura sistema? Ekoizpenari begira? Bai. Batez ere hortuari pila bat jaten dituzte, arroza landatzen dute eta gero fruta asko jaten dute ere. Eta gero esnie, zehan Kuban badago politika bat, umeak 12 urtetik behera edo egunero litro bat badaukatela doainik. Eta gero okela, ere animali txikiak asko, eta, ere behi haziendak badaude, txerriak ere, txerriekin arrazak hasi dira ja hobetzen saiatzen apur bat rustikoagoak egiten, baina ala ere defizita daukate. Gehiago ekoizteko behar izana daukate, ez dira heltzen. Eta badute, zerbait gara duta ekoizpen hori areagotzeko, esan zu lurrak nahiko pobreak edo hilak aurkitu zituztela, hori pentsatzen dut polik-poliki buelta ematen ere ari direla, aurrera behirako ikuspegi horretan nola kokatzen dira? Bai, ala ere, muga bat daukat, eta azkenean da lurra zelakoa danan, ezin dela aldatu. Eta gero klima ere, ez? Orduan adibidez, baskak ekoizteko, arazoak dituzte, ezin da zereala ekoiztu, orduan badaukaten nolabaiteko baska egiteko kingras bat eta yukarekin egiten dute, hor proteina eta energia badaukatenarekin egiten dute, baina egia da beraientzat garatzeke dagoen historia bat da, hori defizitarioa da, bai ekoizpen kopurua, baina maila ere, badakite gaitasuna daukatela gehiago ekoizteko, eta horretan daude. Eta hor ikusten da, horregaitik polita da ikustea, ze hori ez, ikerketak egiten dira horreri begira, da dena, ez dakit, ziklo itxi bat da. Eta oso polita da ikustea hori. Eta, ziklo itxi horretan, edo gainera herritarrak, ekoizlea ez den herritarrak ere, balen badauka, alako kontzientzia bat elikagaiei dagokionez,
Hor gero, zirkulo hori nola izten da, edo nola iristen dira elikagaiak, ze sistema dukate, landan ekoizi daitezken elikagai horiek populazio guztiaren gana iristeko, gainera jakinda soberakin handirik ere ez dagoela. Vale. Daude enpresa mota bi esango genuke, ekoizteko orduan bat direla enpresa estatalak eta hoiek, karo, Kuban gero dago kartilla bat, zuk minimo bat daukazula, bueno, hor ere gai korapilatsua da, kartillarena, baina, bueno. Eta gero janaria dago subentzionatua esateko, ez? Eta orduan daude enpresa estatalak alde batetik, hor estatuak erabakitzen du ekoizpena zein dan, eta hangoak langileak dira, eta gero gu egon garen egiturarekin dela ANAP, Asociación Nacional de Agricultores Pequeños, ez? Eta beraiek kooperatibatan antolatzen dira, eta orduan, lehenengo estaduari saldu behar diote. Hori adosten da, bueno, gero hitzen aldu gorri buruz, sakondu baina, lehenengo estaduari saldu behar diote. Eta gero, sortuta daude Kuban zehar, olako salmenta zuzeneko puntu desberdinak, ez? Eta hor, gero, estaduari saldu eta gero, adostuta dagona, saldu eta gero, baserritarrek gaitasuna daukate, ahal baldin badute, edo nahi baldin badute, olako puntu, salmenta zuzenezko puntu horietan saltzeko. Helduko dugu, estatuari nola saltzen dioten, edo imaginatzen dut hemen energia bezala izango dela, ez? Aurreikuspen batzu daude eta hainbeste saldu behar da, baina, bueno, azalduko bazen digu. Ez que guretzat, da kopiatzeko modukoa, antolatzen da herri municipalki, ez? Eta orduan, herri bakoitzak edo udal bakoitzak kalkulatu da, hau gehiago garatu behar da ere, beraiek esan ziguten, bueno, saiatzen ari direla hori egiten, baina, udal herri bakoitzak kalkulatzen du zenbat jaten duen herri horrek, ez? Eta herritar bakoitzak zenbat jaten duen. Orduan, ikusten da zenbat ekoizle dauden herri horretan, eta ekoizlearekin erein baino arinago, osea, hori horregatik egitura garrantzitsua da, egiturak koordinatzen du guzti hori, ez? Esaten du, 1000 kilo juka behar baldin badira, eta 100 basaudete bakoitzak 10, egin behar duzue. Eta prezioa adosten da, erein baino arinago. Orduan, baserritarrak badaki zenbat nori eta segan egingo duen, eta hori ziurtasun itzela da baserritar baten ikuspegitik, ez? Eta nik behin galdetu nion hango bati, ez? Eta esan nion, baina hori prezioarena, hemen beti gaude dirua daukago, ez? Buruan, eta prezioarena, prezio justo bada baserritarrantzat, eta berak erantzun zean, bueno, justoa da herritar guztiontzat, ez? Eta gu bebai hor sartuta gaude. Orduan, kriston abantaila da, eta, karo, municipalki antolatua egotea ere oso hurbil egiten du dena. Eta guretzat da, hemen garatu zitekeen sistema bat, baina kopiatu 100%, ez litzateke hain zaila izango. Horregon litzake arazoren bat agian, bueno, zagitea imaginatzeagatik, zerbait gertatuko balitz. Alnegia, baserretar bati esaten medio zuen beste kilo juka ekoitzi behar duzu, eta zerbait gertatuko balitz, eta gutxiago ekoizten balin badu hor... Horre korapilloak daude beti, eta igual hori baten bat ez da heltzen, ez naiz heltzen, hor, bueno, eztabaidak eta korapilloak ematen dira, ez da sistema perfecto bat. Baina bai, ez da perfecto, ondo dagoena da behintzat helburua zein dan, ez? Osea, helburu zehatz batekin egiten da, gero ez baldin bazara heltzen, bueno, ikusiko dugu zelan konpondu, ez dira heltzen. Baina behintzat, sistema ondo pentsatua dago, eta helburu on batekin eginda dago, ez? Gero korapillo horiek ere ez ditugu ezagutu, baina... Ez, eta segurua dituztela, bestela... Asko. Zabalduko lirak gehiago. Eta gero bada kontu bat ere esan duzuna, ez? Haien, helburu bat daukate, eta horri begirako estrategiak pentsatzera, barne antolaketa bat garatzea, horrek agian, bueno, bere... korapiloak, alde ilunak ere izango ditu, baina estrategia komun baten barruan sartzea elikadura sistema, bueno, horrek bide bat irikitzen duela. Eske guztiz aldatzen du panorama. Paradigma da, hemen daukagun, buruan daukaguna dela, ez? Azkenean, zelan da, ekoiztu alik eta merkeen beti da kopurua eta merke, eta han aldiz, galderak eta erantzunak beste batzuk dira. Eske galderak ez dira zenbat ekoiztu dozun, igual galdera da zenbati eman diozun jaten gaur, ez? Zure herriko zenbat pertsonari eman diozun jaten, eta ja paradigma, zure realitatea, mundua begiratzeko zera beste bat da, orduan, Kuban ere oso argi daukate batasuna dela oinarrizkoa, ez?
eta nekazal mugimendua oso batua dago. Eta, klar, hemen, guztiz kontrako gertatzen da, ez dugu lortzen ereduaren inguruko eztabaida sakon bat ematea, ez? Baina han, batasuna argi eukita eta estrategia zein dan argi eukinda, aurrera egiten dute, daukatenarekin. Egia da, daukatena oso murritza dela, baina aurrera egiten dute. Bai, eta ezinbestean egon beharko dutela elkartuta, edo, bueno, bintzat zerbaiten alde kolektiboki egitera, ezinbestean derrigortuta. Bai, eta gero, zuk esan oso, medikuntza Kuban oso garrantzitsua da, ez, beraiek ere osasunagaitik egiten dute, eta badakite osasuntzu ekoizten bada, herria osasuntzuago egongo dela, eta gero hortik ere, gastu gut, azkenean ere zehozer ekonomikoa dagoen atzetik, ez? Eta zure herritarrak osasuntzu elikatzen badira, osasuntzuago egongo dira, eta beraiek osasuna beti daukate presente, ez da ingurugiroa ere, baina osasun aldetik ere potentea da. Esaten ari zaren guztia izan daiteke, horrengo galderaren erantzun, baina gutxi bera, ekarreko, ez dakite, lau zertzela da edo emateagatik, hango eredutik, esaten ari gara Kuban, eta bertan realitate oso konkretua da, baitere klimak eta oso desberdina dira Euskal Herritik, baina handik ona zerbait ekartzekotan, zer ekarko zenuketa, ez nahi zari juk ekartzea zedo, baizik eta eredutik ze erreskatatu genezake, edo guri ze egin dakiguke oso baliagarria estrategia bezala. Alde batetik antolaketa sistema, ez? Egingo nuke. Osea, beraiek komunitarioki erosten dituzte gauzak. Ez da baserritar bakoitzak dauka bere zera, ez? Osea, ere nahi eta nahi ez, da ezin duteko beste modu baten egin, baina oraindik izaera komunitario hori dago. Eta nik uste dut hori ekarri daitekela ona, erraz, zelen baserriak izaera komunitario hori bazuten. Osea, da gaur eguneratzea, baina berez lehen bazegoen hori gure landa ere muen, ez? Eta gero nik uste dut ere prozesua. Han oso argi daukate agroekologia ez dela helburu bat, ez? 5 pauso hauek bete dituzu eta jazta, emango dizugu medallita bat, ez? Zigilu bat edo dizugu agroekologikoa. Badaukate, zigilu bat, badaukate. Baina beraientzat garrantzitsuagoa da, jendeak martxan jartzea prozesu hau de, beti zenbat eta autonomoa izan hobeto, arazo hau baldin badaukati zelan hobetu dezaket, oso argi daukate prozesu kontraesankor bat izango dela ere, ez? Eta naiz eta nekazaritza, beltzantza ekologiko baten ibili, ere, ez dakit, zera bat galtzeko arriskuan baldin badaude, erabiliko dute aldutena baldin badakat eta kimikoa baldin bada, osea, kontraesan horietan sartuko dira, ze momentu hauetan ezin dute galdu hori, ez? Eta ez dakitan gero tifoiak, urakanak, osea, olako zera klimatikoak ere sufritzen dituzte. Eta horri aurre egin behar bazaio eta kontraesan baten sartu behar baldin bagara egingo dute. Osea, ez dira ziko, orain kontraesan bat egin dugu, ez. Oso argi daukate helburua zein dan eta oso argi daukate prozesu baten parte dela. Eta orduan, hor, beti daude saiatzen eta gero saiatze horretan, nik uste dut, beste arrakasta bat, metodologia pedagogiko bat daukatela oso garatuta, eta orduan oso ondo funtzionatzen duela metodologia horrek, ez? Eta bueno, metodologia hori ere ekarriko nuke. Ona, baserritarrez baserri kanpesina deitzen dana, ez? Oso interesgarria guretzat. Eta hori ere ekarri behar dugu. Ona. Aipatu duzu, aian, kontraesanetan erortzeko beldurrik eta ez daukatela, edo erortzen direla, ikusten dutela, helburua dela herria elikatzea, beraz, bueno, kasu horretan momenturen batean pestizidak erabili behar balin badira, erreparo askorik gabe erabiltzeko prest leudekela, gurera ekarreta, agian hemen badago beldur gehiago, edo koherentziari lotuago egotea bilatzen da, beldur diogu hankasartze bat egiteari, edo defendatutako eredu bat ongi ezateratzeari? Bai, Europan orokorrean agroekologia ulertzen dugulako irizpide batzuetatik. Zera tekniko bat, esaten dugu, ez da, nekazaritza ekologikoa gehi lan eskubideak. Ez baina, ez da, holan ulertzen dugunez, hor oso, ez dakit nola, oso murriztu dugu gure burua. Ez dugulako ulertzen prozesu askatzaile bat bezala. Agroekologia da prozesu eraldatzaile bat. Eta orduan, zu eraldatzen zaudenean, eta ulertzen duzunean, eraldatzen ari zarela, ulertzen duzu, hankaz hartuko duzula, eta ez dela ezer gertatzen. Ze zure helburua estrategia badakizu zein dan. Orduan, bueno, jauziko naz, baina altzatuko naz, eta banoa eta banator. Eta Europan eskema hori kostatzen zaigu, asko, alde batetik. Eta gero, Euskaldunoi, uste dut asko kostatzen zaigula onartzean hankaz hartu dugula.
Eta ez da zer gertatzen, han Kuban ez dut, hau saiatu ginen, txarto atera zen, gainera ez dut zute holan, ANAP gobernuaren kontra zegoen, erabaki honen kontra geunden, baina egon gara 5 urte, ikusi dugu ez dela ondo atera, orain hau egiten ari gara, eta naturaltasun oso kontatzen dizute. Eta hemen, egongo ginen oraindik esaten nahi ama, osea, da ere, eske europeoak gara, eta ezin dugu hori ekidin, ez? Baina egia da, han ere hori ikasten duzula. Prozesu baten kontraesanak asumitzen naturaltasun handiarekin. Han, herrialde desberdinetako nekazariak edo sindikalistak eta elkartu zineten edo zein izan zen, batzarra gutxi gara bera imaginatzeko nolako osaerakoa zen? Gero, ANAPek-ango zerak 2 urterik behin antolatzen du mundu mailako eskola bat. Hau erakusteko, ez? Batez ere metodologia pedagogiko hau, de campesina. Baina kasu honetan, izan da bakarrik koajeko eskola honetako ikasleekin. Osea, egon gara 12 pertsona. Eta, klaro, hori da pasada bat. Osea, berazgarria den, ematen dizu sakontzeko, ez? Azkenean, beste eskolan, ez dakite, 100 piku, edo 200 pertsona, edo igual elkartzen dira, ez dakite, baina asko. Baina gure kasuan, 12 izan da, zuzenean, ANAPeko liderrekin eta gero baserritarrokin, ez? Beraien eskolan ere beti da teoria, dira lehenengo 3 egunak teoria, eta azken 6 egunak baserrietan, ja. Eta orduan, ematen dizu asko sakontzeko, oso aberasgarria izan da. Guk hori, gustatuko litzaiguke Euskal Herritik, 2-3 pertsona urtero joan alizat, ia gai garen antolatzeko, eta eske asko ikasten da. Antolaketa sistema ere azpimarratu duzu eta metodologia pedagogikoari eta referentzia inda eta agian hemen ereduaren gaineko eztabaida sakonago baten falta dago edo eztabaida hori hobeto bideratzeko premia ikusiko zenuke? Bai, ereduaren inguruko eztabaida sakona eta sosegatua eta zintzoa eman beharko da, bai ala bai, ez? Osea, Kubari heldu zitzaion, azkenan urz jauzi zelako, baina hemen kapitalismo basati honek jan egingo gaitu, eta ere etorriko da. Osea, nahi eta nahi ez, gauzak beste modu baten egin beharko ditugu, sektoretik dinote. Eta sektorea oso, zatitua dago, baina bai, beti norberaren burua defendatzen saiatzen, ez gara gai, eskuzabaltasun batetik eta zintzotasun batetik eustea, ez? Eztabaida honi, baina, ziurazki hau ere hemengo prozesuaren parte da, ez? Eztabaida horri heltzea, ez dakit, behintzat oinarriak jartzea eztabaida horri heltzeko. Momentuz, nik uste dut oso urrun dagoela, ereduaren inguruko eztabaida. Baina, igual holan etorriko da Bloom eta egin behar izango dugu. Momentuz ez gaude hor. Baliteke hori izatea gure erronketako bat, ez? Horretarako, espazio bat behintzat egokitu alizatea. Kubako erronken artean zein izango zen dituzke edo? Gehiago ekoizte, alde batetik blokeo horrekin amaitzea, egia da blokeoak erabat baldintzatzen duela dena, ez bakarrik elikadura sisteman, dena, beraien bizitzan, eta oso gogorra da ikustea hori, zelan ezin duten ezer erosi saldu, oso gogorra. Baina gero gehiago ekoiztu, gehiago, eta, karo, jende gehiago erakartzea sektorera. Hortan daude, ez daukate errez, benetan zaila daukate, baina, nik uste dut oso asumituta daukatela bereien errealitatea zein dan, ez? Eta horregaitik egiten dute aurrera, bai. Badago puntu bat, eta oso garrixia da, hemendik Europatik esatea, eta zepena ez, blokea amaitzen denean agian irikiko delako, eta han ere, agroekologiarako daukaten atxikimendu hori, etengabe esaten ari gara ala beharrezkoa dela, baina eske puntu batean ala da, beste aukerarekia ez dute ikusi, hori galduko den edo alako beraien ikuspegitik guretik egitea gian pixkat. Ez da egokiena, baina bai. Nik ez dut uste. Kubako herria oso herri kultoa da, oso, ez dakit, oso argi daukate, asko sufritu duen herri bat da, eta nik uste dut oinarrizko ideiak oso argi dituztela. Ziurazki, eta sartuko dira multinazionalak, klaro. Amaitzen baldin bada, kontutan eduki behar da, igual ere multinazionalak ekoizten hasiko direlan. Baina nik uste dut beraiek ikusi dutela eredu honekin, agroekologiaren bitartez eta herria elikatzeko zera honekin, hobeto daudela. Hori ikasita oso barneratuta daukate. Ez dute atzera itzuli nahi, inondik inora ere. Orduan,
ikusiko dugu ez dakit, oso galdera korapilatzua da. Zalantzari gabe, baina. Eta erantzuni badin bazen du, bitu, Kubara ere bidaliko genuke bideo hau, baina... Ez guztia. Bueno, aurrera begira, ez dakit, hau puntuala izan den, alako elkarketak eta gogoeta saioak, bueno, periodikoki egiteko asmoa baden edo... Ez, gu, karo, Via Campesinako parte gara bai, eta ANAP ere bai, ez, eta guretzat oinarrizkoa dago formakuntzan, eta horregatik Kuba da interesgarria, ez. Baserritarron arteko elkar guneak, elkar espazioak, bidaiak egitea, ezagutzea, munduko realitatea zein da, baina baserritarron artean, ez. Eta beraiek ere olako metodologia hori daukate, eta egiten dutena da, arazo bat dagoenean. Baserritar guztiak doaz, baserri horretara. Eta ikusten dute arazoa zein den. Eta beraien artean saiatzen dira konpontzen. Eta horren batek esaten du, nik arazo horrean nire baserrian hau egingo dut. Banik hau. Eta euren artean saiatzen dira arazoa konpontzen eta hitz egiten dute, karo, biltzen dira kooperatiba osoak, hilean behin hilero dituzte olako bilerak, ez? Eta beraien artean sortzen dira olako konponbideak, ez? Konfiantza, beraien, bestela normalean harreman jerarkikoak izaten dira, ez? Edo albaitaria, edo teknikaria, edo akademikoa, edo nik zer dakit, ez? Baina han oso argi daukate, baserritarron arteko jakintza dela beraiei balio diena, ez? Akademia ondo dago, ze sistematizatzen du nolabait, baina beraiek oso argi daukate jakintza baserritarrona dela. Eta nik uste dut ere hori hemen oso argi daukagula. Gu behintzat etxaldetik baserritarron arteko turkaketak egiten ditugu asko. Eta asko goaz munduko lekuetara, beraien errealitatea ezagutzen ze beti, naiz eta, ez dakit, beste lurralde baten egon, arazoak antzekoak izaten dira, eta igual konponbidea ez dizu exactamente holan balio, bai esatu zu, igual, bai honeko holan egin du, ni saiatuko nahi solan, ez? Eta beraiek ere ona etortze, oza, truke hauek funtsesko oinarrizkoak dira gure egituran. Bai, ala den, eta funtseskoak diren gure egituran, egitura bera aldatzeko ere, eta ereduaren eztabaida tajuisko bat ekartzeko agroekologiarantz aldela. Bai, kostatuko da, orain traktora dagoekin baitu zelako gola sartu diguten batzuk, pestiziden alde, justo ereduaren inguruko eztabaida eman da, baina beste norabiderantza, ez? Bai, hori salatu zuten batzuk eta aipatzen zuten, ea ez zuten, eztabaida izatea ongi dago, baina, ze modutan ematen den eta norantz di joan, argi dagoena da nekazari txikiak eta elkartzea dutela bide, eta hori tokatuko zaigula, pixka bat, ez? Bai, horregaitik, beraiek oso argi daukate egitura dela garrantzitsua, ez? Eta egiturak indartzea, eta eztabaidak izatea kolektiboak, baina esaten duguna ere kolektibo izatea, ez? Eta nik uste dut igual gure munduan modan jartzen ari dela, gure sektorean bai, como agroinfluencerrak. Ez dakizu, olako izar bat, bai, ardiekin atzean, baina azkenan bere izenean hitz egiten ari dena, ez? Eta hemen edo kolektiboki eraikitzen dugu, edo ez dugu eraldatuko. Eraldaketa izango da danona. Eta horregaitik, Kuban hori ere ikasi dugu, batasuna eta egitura, da indartu behar dena. Eta, karo, kolektiboki eratzea, ez dakit, zailagoa da, ez? Denbora gehiago behar duzu. Baina hor, oinarritik beraiek ere egiten dute oinarritik gorantza. Eztabaida handiekin, baina hor, eta hori ere hemen nik uste dut egin behar dugula, ze bestela hori, etorriko zaizkigu hoiek, edo ni zer dakit, eskuin muturra aprobetxatzen guzti hau, eta karo, joango da, beste alde batera, ez guk nahi dugun aldera, eta hor indartu behar gara asko. Bai, ala denea indartzen, zareten esan behar nuen, baina indartzen garen, eta egiten dugun alako, batasun bat. Bai, lortuko dugu, hori da. Ametxe, eskerrik asko, ametxe itxiko dugu gaurkoa, eskerrik asko gurera etortzeagatik, ekartzeagatik bai bertako ikuspegia, eta baita Kuban formadutakoa, eta nik usitakoaren berri emateagatik ere. Ez zeueri, super posik nagoen etortzeagatik. Badakigu atzera eta horrela ibiltzen zarela, beraz, beriz bazoa zenean nora baita, bixatu, eta egingo izugu jarraipena. Eziko dugu. Hori da, eta zoi ere, eskerrik asko gurean izateagatik, egunarria saio honetan, eta badakizue saio hau beste gainerako saioekin batera ikusgai izango duzuela, bizi baratzea atarian, eta baita argia.eus atarian ere. Eta honekin, utziko dugu, eskerrik asko denoi.